Hurbildu mikrofonora, Maiane, Jon eta Unai, mesedez. Zure bai. Jon eta Unai, jarri nahi adina puntu, nahi duzuenari buruz Maianeri. Lesakatik nora zoaz ondartzara. Basarri joaten gara, noski Hendaiara. Ni erdik hangoa naiz, logikoa ara. Ta muga pasatzea ere ez da traba. Udara aldi joa festarikan festa. Lehen elkartu oi ginen, mutil eta neska. Baina oain egiten dut, sarritan protesta. Pixka bat zartu egin naiz seinale da ez da. Inoiz ibili altzara Leitzako jaietan. Ia urtero hemen, ta diot benetan. Egunak argitzen zun, aldiro txosnetan, aurten ez dut egintan inago penetan. Entzun dut zatozela gaur presarik gabe. Trago bat hartu nahi dut, suabe, suabe. Espero ez jartzea, mozkortuta grabe, zeren bihar goizean lana dut alare. Eguzkitan daudenei animo bat bota. Gu hemen gabiltzata, bersoka, bersoka, oraindik luzea da, ahotsaren soka, eta ez altxatzea da zuen erronka. San Ferminak pasata Lesakan zer dago. Herria gelditzen da, huts eta arraro, baina jenderik gabe, agian nahiago, ze ibili oigara gula saizearo. Esaiozu Leitzari entzun nahi duena. Festak bukatzen dira, laizterta zepena, baina egin zazue gaur ez da problema, ta noski zaretela herririk onena. Ta Leitzari eskatu entzun nahi duzuna. Gaur eginen dudala parranda txukuna, txosnetan argituaz biharko eguna, herri osoa dela iaia laguna. Altxa Unai eta Maialen mesedez.
Denak daukeu irudi bat, eta denek daukea gurekiko irudi bat. Nahita edo nahi gabe, denak transmititzen du zerbait, eta denak dauzkeu konplejoak eta erakutsi nahiek. Besteen begitara sortutako irudi bat. Zuek betidanik izan zate launek, bertso eskolako kidek eta holtzakidek. Nola ikusten duzu elkar? Pentsa ia arima biskiak gerala, lagun hau izatea ez da gauzta mala. Barrutik patxaroso eta naturala, ta kanpotik sorpresa ikusten da ala, elegantetuz doa sartu ala, elegantetuz doa sartu ala. Ta maialeni hartu diogu tankera, txapelduna degula noa esatera. Bera ere edertzen dijoa gainera, ni lehen argala nintzan ta sendoa bera, bizitzak jarri gaitu kontrako aldera. Bizitzak jarri gaitu kontrako aldera. Baina zu lagun ona neretzat maikoa, zure gosea beti parera baitoa. Bertso tendentziatan berriz da laikoa, bere ai eusten dio ta eindu nahikoa. Beti klasikoa ta beti garaikoa, beti klasikoa ta beti garaikoa. Bersolaritzak duen modu zarrenian, lore bat kantatu dit txarrenian, eta bekozko beltza aidakarrenian, bildur pixkat sortzen du aurrenian, baina ez da hain gogorra barrenian. Baina ez da hain gogorra barrenian. Horren kopeta beltza agirre ez izan, pare egiten du on puska bat bailitzan. Neurriko kidea da lanean bizitzan, final bat ere badu bersolaritzan, jubilatu zorian berpiztu egintzan,
jubilatu zorian berpiztu egintza. Behin pasa nintzan eta ez nengon isila, nere onduan badu nahiko marabila. Hiru txapel bai ditu behar lituzke mila, naizta bere ezagun nazuten mutila. Ez dakit joan nahi duen laugarrenan bila. Ez dakit joan nahi duen laugarrenan bila. Datorren urte hortan degu biagia, ta erabakia daukat geroko lagia. Honek egun haunditan jazten du tragia, parranda haundikua, barea agia. Sardozal elkarteak haze fitxagia, Sardozal elkarteak haze fitxagia. Eta kontu guztiak bota behar altzian, hori tokatzen zaigu plazan azaltzian. Maialenen itzalak duen garrantzian, hernaniarrak gaude berekin trantzian. Txirrita zena ere utzi du atzian, txirrita zena ere utzi du atzian. Altxa denak eta etorri mesedez Jon. Zu pauso bat aurrerago. Bestea bestea tokatuko zaizo. Jon, zu taksista za. Leitzen taksi lizentzia dauken taksista. Egun mordoske bat pasatu dio jada pestetan hasi ginenetik. Eta bidaia pile bat itxa tokatu zaizo. Gau eta egun. Azaldu guzu mesedez ze modutan hartu dozon atzeko bakoitze. Eta nora eraman dozon. Besteek gero erantzun Joni. Ega egie ote den esandakoa. Eguerdiko ordu batetan, telefonuan galdera, Unai Agirre naizta etorriko altzara plaza aldera. Gau pasa eginda taksian sartu, beste hirukin batera, ta esan ez dit eramateko sagardotegi batera, ta esan ez dit eramateko sagardotegi batera. Ze begirada somatu dedan, gure taksista gajuan, azken orduak pasatu ditut bat parian ezin juan. Sagardoteira eramandanok, esan dut nere tajuan. Ordu hontan da estadu hontan ezin naiz etxera juan. Ordu hontan ta estadu hontan ezin naiz etxera juan.
Ta eki berriz gau pasa eginda, ta ezin begiak itxi. Pelotan ere final bat zeukan, tanek ez diola eutxi. Eraman nazak etxera esan dit, eta ezin nun sinetxi. 300 metro baino ez ziran, baina ezin zan iritsi. 300 metro baino ez ziran, baina ezin zan iritsi. Ordu horretan ja ez nekien, zen neukan nire izena. Bi pausu eman nahiean eta lehenarekin problema. Baina amatxok esaten zidan, prekauzioa da dena. Sekula santan ez baitakizu biden pasa daiekena. Sekula santan ez baitakizu biden pasa daiekena. Maian eri ez nion ulertzen, beraz zerra izan esaten. Gau pasa zala, ondartza zala, ezin nion itzikanken. Guazen oriora esan dit gero, eta ez bidea eten. Ta galdetu ditea taxian remolke bat jarri leiken. Ta galdetu ditea taxian remolke bat jarri leiken. Baina Orion aspertu egin naiz, Leitzara berriz horrela, Lesak aldera eskatu diot, berriz joateko bertzela. Baina bidean 11 kurba, nola enun botako pela. Ze basakabin bera joan da iarrali bat bezela. Ze basakabin bera joan da iarrali bat bezela. Azkenengoa ezin sinistu, txapeldun bat dut ondoan. Norantza joan zai egon naizta, itza azkenik ahoan. Nafarroaren ara joan nahi dut, eske ara nahi dut joan. Eta ez dakit gogoratzera edo prestatzera doan. Eta ez dakit gogoratzera edo prestatzera doan. Nola pixka bat edandakoan, nahasten zaigun kasketa. Lehendabiziko bururatu zait bai Iruña Zalameta. Baina zertako ainurrun joan, hemen aurki dezaketa. Nafarroa eta arena hortxe daukate Leitzan maketa. Nafarroa eta arena hortxe daukate Leitzan maketa. Bineska gazte etorri dira, nahiko harro eta atente. Esan didate gu aresora nahi dugu joan derrepente. 6 kilometro, 8 euro, kontxo hori ez da merke. Eta garesti irudituta gurasoi deitu diete.
eta garesti irudituta gurasoei deitu diete. Oain altxa ekita Maialen. Zuek bi umezate, anai arrebak. Zuen gurasoak Euskal Herria mendi erronka mendi lasterketan atea die. Eun osoa pasatu du korrika, 67 kilometroak erreleboka, erdibana osatuz. Zuek plazako sarreran zaudete, atxona monakin, eta beldurtuta zaudete, gurasoak aiatzekoan ez ote zatuen eskutik hartu, eta beraiekin bateak korrika helmugara eramango, erreguzin aurren. Mendi erronka eta ultratrailen festa, zenbat guraso dabiltz, etxetik ieska. Metan guk irten behar, horra bola estra. Azken hilabetetan kasoik egin ez da. Azken hilabetetan kasoik egin ez da. Goizeko 6etako jamen dira irten, gero bueltatu eta biak irakiten. Orain plaza erdian itxura egiten, ez dakit gure izena ere badakiten, ez dakit gure izena ere badakiten. Izan esartu zaie afizio ergela, mendin gora eta bera, itxuak bezela. Barrita eta hautsak, kremak eta jela, ta gero txupatxusa txarra omen dela, ta gero txupatxusa txarra omen dela. Dirudiku garela, familiko traba, guri begira zenbat parreta algara. 200 euro gastatzen ta motxiletara, gero guri astean 2 euroko paga. Gero guri astean 2 euroko paga. Gure aita ta ama, hainpatu beltzean, sartuta dabizkigu paraje ezean. Korrika motiboak gu izan ezean, igual elkarren gandik dabiltzi esean, igual elkarren gandik dabiltzi esean. Eta gazta ondoren, horren beste diru, metara sartu behar beraien gatibu. Hemen mikrofonoan ordun badakigu,
Aurkezleak bertso bat bota behar digu. Aurkezleak bertso bat bota behar digu. Badoa saioa aurrera eta bakarka hartuko zatxugu nahi. Kale saltzaile batza. Leitzeko pestetan egunero bere postun atzene ondena. Gauzek saldu eta bizimodu ateatzen. Abuztun 15 da. 6 egun pasadikozo Leitzeko pestetan egunero zure postun. Eta dena jasotzen aiza furgonetan kargatu eta beste herri bateko pesteta joateko. Urte batzuk baditut, naizta ez sinetxi, gazterik hasi nintzan, eta ezin etxi. Pentsatu zutziko det, bihar edo etxi, Leitzan jende jatorra, nola da nagusi. Iaz bezala aurten, nahi izan det eutxi. Jende asko ibili da, naiz gastatu gutxi. Herriz herri behar da, eundoko indarra, aurpegi ona jarri eta ez asarra. Sarri ateratzen da, jendearen barra, bullak eta kontuak, hitzak barra. Azken urtea joan da, murritza eta txarra. Krisian nago bainan, ez naiz ni bakarra. Hogeita urte honetan, pasa ditut tira, beti noa etxetik oso urrutira. Festa batek bestea, nola dun segida, hauek jasota noa, ondoko herrira. Urrengo urtean berriz, egingo det jira. Eta urte hobeak etorriko dira. Saioan bukaerara arrimatzen aiga eta puntuka bukatuko du. Hortako Maian eta Maialen altxamesez. Euritan hasi eta orain bero egin, oraintxe erranduzu, aizu hainbat egi. kopetak zimurtuta itxita bibegin. Klima ezote dago, pixkat nasiegi. Leitzan aragitzen da klima tropikala.
Gaur atxaldez behintzat gertatu da ala. Eta gero gauean hotza mundiala. Orain abanikuak salbatu gaitzala. Batzuk badaukate bai ezalare denak. Guk ez dugu behar ta antzitapenak. Beste batzuk burua tapauta daudenak. Ze privilegiatuak baitira gehienak. Ta aurrean daudenak ze borrokalari. Gu entzuteko sufritzen hortxe adi-adi. Leitza militante da ez aldan abari. Ta gu esker honeko militantziari. Ia masokismora ere iristen da. Ta eriotza gero segituta xenda. Sufritu egin behar festara irten da. Ja gutxi falta da ta aupanimo benga. Lehen zu sentitu naiz ni momentutxo batez. Gure izenak sailak baitira izatez. Maialen ta maiane entzun da aldrebes. Hori errima ona alditzake berez. Maiane zuzera munduan bakarran. Lesakan hiru daude beraz ez da txarra. Ez da inoriginala balda bat leitzarran. Bilatu beharko gau ez txirritxarra. Aurkitzen badut trago bat nere kontura. Gau ez edango dezuzuk leitzeko ura. Zerbeza ere igual ta hori gustura. Goizean balantzaka askoren modura. Gaur herria afaria eta plan bikaina. Baina nik ez dut lortu tiketeko aina. Zuk dantzan segizazu berotu mingaina. Bokatan aurkituko dut nere tamaina. Buka dezagun zeren aspertuko dira. Pelota partida da saioan segira. Hemen zerbait daukate alditik aldira. Agurrak kantatzeko oberretira. Bueno, saio eharra izan du da, eta eskerrik asko, Aitzea eta Txaloz eskertzea hurbildu zaten guziri, eta bateze bostoiri indako lanangatik. Orduan, txalo bero bat eskatuko izuet, Jon, Maialen, Maiane, Eki eta Unaientzako. Oain bakoitzen agurrekin utziko zaitu, eta ongi pasapestak. Gu poztu egiten gera, zuek ikustian, orain pelota dantza, bertsoak ustian, oso ohituta gaude laino eguzkian, horrela izaten da bailara guztian.
Ondo bukatu festak, lehorta bustian. Ondo bukatu festak, lehorta bustian. Herriko pestak izaten dira, 5 edo 6 egunehar. Eta gustora ibiltzen gara irri oihu eta negar. Baina ardura asko ditugu eta zaindu zagun elkar. Ari gaitezen parte hartzen eta plaza betetzen lertzear. Eta horrela izan dadila urte osoan zehar. Tunbonan egon zate ordu batez bero, oainik izan nahi nuke leitzaren bezero. Leitzen pesta baitago gauero, gauero. Txosnan trago eder bat hartuko dut edo, gero bokata eta gerokoa gero. Gure ideia uste eta gure balio, bertso saio hau dugu ia usadio. Eskerrik asko leitz eta daneia dio, bertso saio batek ez du gutxi balio. Entzuleari irri bat eragin badio. Leitza albiste da sarri, belaunaldien lokarri, bere amets ta aldarri. Eta zepoza ume gehienak, euskeraz mintzo alkarri. Zure pelota eta harri dituzula ezaugarri, segi beti maitagarri.